Kaixo guztioi, bideo honekin arte garaikideko tailerra izeneko bigarren batxiko hautazkoari buruzko azalpen batzuk eman nahi dizkizuet. Orduan, hemen azalduko dizkizuet, zeintzu diren irakasgaiaren gauza orokorrenak, ez? Orduan, zer egiten dugu irakasgai honetan edo zeintzuk dira bere helburu nagusiak? Batetik, artista desberdinen adierazpen kultural eta artistikoak ezagutzea eta hauek baloratzea. Eta horrekin lotuta, ulertzea zer adierazten ari diren, bai, obra horiekin artistak, eta ulertzea azken batean artea gauza desberdinak adierazteko modu bat dela, bai? Eta hau ulertuta aztertuko dugu ere. Eta irakasgaia nahiko praktikoa denez, proiektu zan egingo dugunez, zuek ere ikusiko duzue zein den prozesu artistikoa, bai? Ulertuko duzue eta ikusiko dugu ze fase jarraitzen dituen eta bar. Bale, orduan, hurrengo helburua oso garrantzitsua da, sormena landuko dugulako gehien bat irakasgai honetan. Eta ez gara ahaztu behar, ingurumena zaintzearen kontzientzia hartzeaz, bai? Irakasgaian bi modutan landuko dugu, bai? Ikusiko ditugu artista desberdinak, bai, hori lantzen dutena, adibide bezala ikusiko dugu, baina gero ere gure proiektuetara eramango dugu, bai, proiekturen batetan, eta lan egingo dugu, materialak berrerabiliz, material, eta lakoak beste erabilera edo bat emanez, gure obretan ere integratuz. Bai, eta gero ere, logikoa den bezala, irakasgai honetan nahiko hondakin eratzen dira, eta hauek ongi sailkatuz birziklatuko ditugu. Bale, orduan zein da jarraituko dugun metodologia? Esan dudan bezala, irakasgai praktikoa da eta proiektuka lan egingo dugu. Normalean taldeka lan egingo dugu, baina saiatzen gara hiruhileko bakoitzean banakako proiekturen bat ere egiten. Nola egingo dugu? Hasiera batean, proiektua aurkeztu baino lehen, horri lotutako teoria kontzeptu batzuk ikusten ditugu. Gero, hauek jakiteko aplikatzen guk egingo dugun horretara, bai? Egoki aplikatzen. Eta bestetik ere, horri lotutako artista desberdinen lanak ikusiko ditugu. Zergatik, hauek ezagutzeko eta ulertzeko, eta modu kritiko batean ere aztertzeko, eta hauek erabiliko ditugu gure obretan inspirazio bezala, bai, ikusituko ditugu gauza oso desberdinak, zuek ere ikusteko gauza desberdinak egin daitezkela, eta inspirazio moduan. Azken batean, zenbat eta gehiago jakin eta gehiago ikusi, guk ere gure sormen prozesu horretan edo izango ditugulako baliabide edo erreminta gehiago, bai? Zenbat eta motxila gehiago bete, hori errazago egingo zaigu sormen hori lantzea. Eta gero behin ikusita zein den proiektua, jarraituko dugu prozesu kreatibo bat, bai? Irakasgai honetan, zuek zarete zuen prozesu horren antolatzaileak, bai? Orduan, ikusiko ditugu fase batzuk jarraitu behar direla, baina zuek antolatu behar duzue ongi zuen lana, eta ni ibiliko naiz, bideratzen, laguntzen, ideia baten beharrezkoa baldin bada, bai? Baina zuek izan behar zarete, bai? Hori antolatzen duzuenak. Orduan, normalean prozesu gehienetan egingo duguna da hasiera batean analisi fase bat, hori artista desberdinen lanak ikusi, zuek ikerketatxoak eginez, gero zerbait gai baten inguruan edo leku baten inguruan analisi bat eginez, eta gero ja hasiko zarete ideiak bururatuko zaizkizu barkatu, eta, gutxinaka, ideiak lotuko dituzue, beste batzuk aztertuko dituzue, eta diseinu bat egingo duzue, bai, egingo duzuenaren diseinu bat. Behin erabakitza zer egingo duzuen, nola egingo duzuen, bai, zehatzago, sortuko duzue pentsatutakoa. Bai, eta azken batean beti egiten dugu aurkezpen bat, bai, ikaskidei azaltzeko zer egin duzuen, bai, ze prozesu jarraitu duzuen,
zertan inspiratu zareten, zer adierazi nahi izan duzuen, bai? Eta, hori ere eginen duzue. Gehienetan agian ez beti, baina gehienetan egingo duzue. Eta, esan dugun bezala, proiektu kalan egingo dugu, eta, normalean proiektuak, lantzen ditugu nola gai finko batzuk, baina, horren inguruan egin daitezke gauza desberdinak. Badaude proiektu finko batzuk, baina, taldearen arabera eta alda daitezke, eta urtearen arabera, eta, ikusiko genuke nola landuko genituzke. Gai bat modu askotan jorratu daitekeelako, orduan, segun eta ze sormena duen taldeak, egingo duzuena aldatuko da, formatu aldatuko da, orduan, formatua da nahiko librea da. Ikusiko duzen moduan, nahiko irakasgai librea da, bai? Gauza zehatz batzuk edo familia batzuk lantzen ditugu, baina, hori, esan bezala egin daitezken gauzak oso anitzak dira. Orduan, hauek dira, normalean lantzen ditugun gai batzuk, eta horien inguruan proiektutxo batzuk egiten ditugu. Orduan, aurrera gozalduko dizuet, pixko bat, bakoitzaren inguruko zerbait. Lehenengo proiektu izaten da espazio bat artistikoki eraldatzearena. Bai, orduan, hasiera batean ikuste ditugu artista desberdinen lanak, hemen, jarri nahi izan dizkizuet desberdinak, bai, modu askotarikoak. Eta, hauek aztertzen ditugu, gero zuek ere ikerketatxo batzuk dituzue, gauza desberdinak begiratzen, eta, espazio batean egiten dugu interbentzioa, ez? Orduan, espazio hori urtearen arabera aldatu izan da, eta, urtearen arabera bat edo beste izan da azken urteotan, egia da ikastolaren barruan lan egin dugula, bigarren batxiko txokoan, arte tailerrean, baina, beste urte batzuetan ere ikastolatik kanpo egin da, eta, urtearen arabera, erabakitzen da zer egin. Bai, orduan, espazio hori aztertu behar da, ez delako berdina leku batean edo beste batean interbentzioa egitea, bai? Lekuak logikoki eragina dauka, eta, hori aztertzen dugu, gero proposamen batzuk egiten dira, proposamenak behin aukeratuta hauek zehazten dira, eta diseinuak hori konkretatzen da, eta azken batean, egin beharrekoa sortzen da, bai? Beste hurrengo gaia argazkilaritza da, eta, hasten gara horren inguruko teoria kontzeptu orokor batzuk ikusten, denek dakigulako argazkiak ateratzen, baina argazki onak ateratzinekin behar dira, orduan, kontzeptu desberdinek ikusiko eta landuko ditugu, eta, normalen egiten dugu autorretratuaren proiektu bat, eta zertan datza, argazkien bidez gauzak adierazi nahi ditugu, eta hori da landuko duguna, orduan, ikusitako kontzeptuak aplikatuta eta, zuen nortasuna sortzi argazkiren bidez aurkeztu beharko duzue. Eta, argazkilaritzarekin ere, honen arira, badugu Instagrameko kontu bat, irakasgaiako du kontu bat, eta astero, ikasle bakoitzak argazki bat igo beharko du. Normalean, beti jartzen dugu gai bat, denondako berdina dena, eta argazkien bidez gauzak adieraztea landuko dugu. Orduan jartzen dira sentimenduak, gauza abstraktuagoak, eta gai hori argazki baten bidez adierazi beharko duzue. Gero publizitate eta sare sozialak lantzen dira, orduan hasiera batean publizitate ezberdinak aztertu behar dituzue, grafikoa, irudi finko bat duena, entzunezko publizitatea eta ikusentzunezkoa. Eta sare sozialak gauza hauek landu eta zuek aztertu beharko dituzue ze ezaugarri mota dituzten, ze eragina duten gizartean, eta horrekin analisi fase bat egingo duzue, eta aurrerago kontrapublizitate kanpaina bat egingo duzue. Ze ezaugarri ditu kontrapublizitate kanpaina batek? Publizitateak duen ezaugarri berdinak, bai, baina zer gertatzen da, publizitateak gizartearengan duen eragin txar bat, edo egiak ez diren gauza batzuk, edo kalteren bat, azaleratzen saiatzen da, bai, edo, eta orduan, aukeratuko genuke gai bat, eta horren inguruko kontrapublizitate kanpaina bat egin.
Gero bideogintza ere lantzen da urte batzuetan, eta horren inguruko teoria ikusten da, argazkilaritzarekin errepikatzen da, gauzaren bat, baina gauza berriak ere ikusiko ditugu, eta hauek, pelikula batean aztertuko ditugu, bai? Nahiko zaintzen dituen pelikula bat ikusiko ditugu, konposizioetarako gauzak zaintzen dituen pelikula bat, eta, saiatuko gara gauza horiek aztertzen, eta gero ere pelikulak eta telesailak ikusteko ikuspuntua pixko bat aldatzen, bai? Ikuspuntu artistikoago batetik edo hori ikusten saiatuko gara. Laburmetraiak ere ikusiko ditugu, eta horren inguruko gero mikrobideo bat zuek egitea, artistikoagoa den bideo labur bat egitea izaten da proiektua. Urtean zehar ere, Euskal Zinemari irakasgaien esparru bat ustea gustatzen zait, eta urtean pelikula bat edo bi ikusten dugu, bai, hemen dituzue azken urteetako, adibide batzuk. Eta, gero bestelako lanak ere egiten ditugu, batzutan ikastolak eskakizun batzuk egiten dizkigu, eta ekitaldi desberdinetarako muralak, eta eguberrietako apaingarriak adibidez urtero egiten ditugu, holako gauzak egin alditugu, proiektu txikiak, eta, proiektuen gaiak esan dugun bezala hasieran alda daitezke, eta batzutan ere egin dugu kausa bati, kausa horren alde edo hau abesteko zerbait egin bai, bideoren bat, kartelen bat, performance bat, gauza asko egin daitezke, batzutan adibidez kibaren hori, aldeko proiektutxo bat egin zen urte batean, holako gauzak ere egin ditzazkegu. Eta gero, zuek baldin baduzue ideiaren bat, edo jorratu nahi duzuela gai bat edo, nahiko irakasgai irekia da, eta batzutan ere, proposamenen bat baldin baduzue, eta horren inguruko zerbait egin baldin badaiteke, egin daiteke ere. Eta, azken batean ikasturte amaieran graduazioa prestatzen da, ekitaldi honetarako gozaren bat prestatzen dugu urtero, adibidez aurkezleen gidoia, bideotxoren bat proiektatzen da, oroigarriak egin ohi dira irakaslei eta ikaskidei, momentuan ere performanceak eta olako gauzak egin dira urte batzuetan, orduan, taldearen arabera gauza desberdinak egin daitezke eta gauza politak ateratzen dira. Eta, gero, ebaluazio irizpideen inguruan, esan bezala, irakasgaia praktikoa denez, lehenengo puntu honek nahiko garrantzia handia dauka. Irakasgai guztietan, baina praktikoa den batean are gehiago. Orduan, zuen parte hartze aktiboak badu garrantzia, egite dituzuen aportazioak, esanguratsuak, kritikoak eta izatea, gero ere interesa adieraztea irakasgairekiko naiz zuek egindako lanekiko eta besteen lanekiko, implikazio hori ere erakustea, orduan puntu garrantzitsua da. Gero, astero Instagramen argazkiak argitaratzen dituzuenez, horiek ere badu ebaluazioan bastati bat, eta gero, proiektuak baloratuko dira gehien bat, eta proiektu horien inguruan ze baloratuko da? Analisi kritikoak egitea, aurkezten duzuena txukun modu antolatuan egotea, adierazten dituzuen kontzeptuak eta egite dituzuen azalpenak argiak izatea, zer gehiago. Gero landuko ditugun teoriako kontzeptuak eta ezagutzen dituzuela eta ulertzen dituzuela, adieraziko duzu eze modutan, modu praktiko batean, zuen lanetan, aplikatuz, orduan hor ikusten da ongi egoki erabili dituzuen edo ez, gero ere, lanarekin zerbait adieraziko duzu, orduan adierazitako kontzeptuen sakontasuna, koherentzia, kontuan hartzen da, sormen egindakoa kreatiboa den edo ez, eta, amaieran, aurkeztuko duzuenez ere, prozesu guztia kontatuko diguzue, ze adierazi nahi izan duzuen, zeintzuk izan diren zuen inspirazioak, eta, lortutako emaitzaren inguruko hausnarketa bat ere egin beharko duzue. Eta, bukatzeko, jarri ditudan diapositibo honetan da, nori gomendatzen zaion irakasgai hau edo egitea. Orduan, logikoa den bezala, abilezia edo interes artistikoak dituzten pertsonei, eta kreatiboa den jendearentzat bideratua dago. Kreatiboa esparru askotan izan daitezke kreatiboak, eta modu desberdinetan landuko ditugu, eta
Ez da bakarrik eskuzko gauzetan izan behar, gauza desberdinetan izan gaitezke kreatibok, eta, bueno, esparru desberdinak landuko ditugu. Eta, bueno, gero ere betikoa, badago beti, nola, horri txuriari esaten da askotan ez, beldurra diogula, eta, hori, beldur hori kendu behar dugu ere, eta beldur hori kendu nahi duenak, eta sormena landu nahi duenak, badu ere, tokia irakasgai honetan. Bai, orduan, bueno, hori da, ezakit zalantzarik duzuen edo ez, hor behean jarri dizuet zein den nire ikastolako korreoa, eta, bueno, zalantzaren bat baldin baduze, lasai galdetu, eta saietuko naiz albezain pronto erantzuten, bale? Orduan, hori da dena. Ongi ibili eta zein du.